Baztan Bidasoa Turismo Elkargoak aurten antolatu duen eskaintza ezagutarazi egin du argitaratu egin dituen eskuorri batzuetan. Aurten eskaintza anitza, bisita gidatuen eskaintza anitza eta ugaria da. Utzi diezaiogun Patxiku Irisarriri, elkargoaren presidenteari, xehetasun guztiak azaltzea. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Ongi esan beharko, bai. Ongi. Ja dena prestatuta, orduan? Bai, ja uda bete-betean gaude eta orduan orain da momentuan noski horrelako bisitak eta ekintzak egiteko aukera. Bai, 14 guztira, ez? Bai, folieto honetan 14 ateratzen dira, baziran gehiago, baina bat adibidez Txalako usategien bisitak egin dugu, eta gero aipatu behar da, hemen agertzen diren enpresak ere beste batzuk ere egiten dituztela, baina folieto honetan 14 zuk erran bezala. 14 eta gainera gaiak esan bezala denetarik dago. Bai, badago abentura, badago gastronomiarekin zer ikusia duena, kulturarekin, pixkat dena, ohiturak, hori da. Eta gastronomia berrikuntza da, ez? Bai, aurten lehendabiziko aldiz esatu gastronomia eta hor hiru bisita gidatuak daude, bat harategi batean, gero beste bat gaznategi batean eta gero beste bat Amaioko errotan taloak egiteko tailer batekin. Bai, oso hangoa ere hitza bera gazna, ez da? Bai, gazna, gazta, badago esateko edo errateko modu haunitz, bai. Hori eta berrikuntza, somatzen zenutelako horren falta edo azkenean ere horrek esaten du ingurumenari buruz, ez? Eta bizimoduari buruz. Urte hasieran bai gure elkartean ikusten genuen, gu azken finean turismo alorrean lan egiten dugu, baina bai ikusten genuen lotura bat egin barzela ere bertako beste kide batzukin, ez da kasu honetan bertako nekazaritzakin. Baztan Bidasoa nekazaritza oraindik badoka bere pisua eta gainera gaznan bisita honetan adibidez Kortariko Bordan jende gaztea dago, beste ikusmolde batekin eta orduan bisita hauekin egiten duguna da nolabait hurbildu jendea ezagutzeko zer dagoen paisai horren atzean ere zer dagoen, ez? Eta hor badago nekazarien lana, ez. Eta orduan bisitariek ikusiko dutena da nola egiten duten lan eta gero dastaketaren bat edo? Bai, adibidez gaznaren bisita horretan ikusten da prozesu osoa, nola egiten den gazna, baita ere, segun eta ze ordutan joaten zaren, txakurrakin alako exhibizio txiki bat nola erabiltzen dituzten ardiak, taloren kasuan ikasten dute taloa nola egin, eta gero harategi batik ere erakutsiko digu nola egiten diren txistorrak eta gure zonaldean bauten nahiko fama eta prozesu hori erakutsiko da, ez. Eta gozea egiteko ere abentura daukagu, ez? Bai, gozea egiteko abentura, kasu honetan zonaldean baditugu bi enpresa handi, bat Bekazeta eta bestea Irisarrilan, eta horietan bitan abentura zaleak badute non ibili, ez? Eta hemen bisita bat bakarra gertzen da, baina beraien eskaintza oso anitza da eta gomendagarria. Bai, adibidez espeleologia, ez, eta... Bai, gero espeleologia hori beste bisita bat da, hori behintza Labaienen egiten da, eta gero aipatu behar dugu baita ere, zaldiekin, ordoki zalditegiek ere egiten ditula halako bisitak, ez. Orduan ongi pasatzeko aukera asko momentuz, oraindik gauza gehiago daudelako. Bai, gero badire beste bisita batzuk, nolabait bisita kulturalak erran dezagun, ez? Etxalarren egiten da bisita bat, etxeak ikusiz bertako historia kontatzen da. Urdazubin ere badugu aukera monastegian eta ikusteko gaur egungo
gure kulturaren kontu batzuk. Eta bueno, gero ere, aipatu, Bastan Toursek ere egiten dituela Bastanen eta gure zonaldean ere, olako bisita gidatuak azalduz, lehen ere aipatu dut paisaia, eta nik uste horrek baduen garrantzia, paisaiak, mendiak, bertako historiak eta bar. Bai, hau, ari gara hitz egiten Bastan bidasoari buruzko inguruari buruz. Bai, hori da. Bai, zeren bisita hauek hor egiten dira. Gero, oraindik ez dugu aipatu, baina Nafarroko gobernuak ere, Nafarroa mailan bai antolatu ditu bisita gidatu batzuk, bai oinez eta bai bizikletaz. Hemen bi sartu ditugu, bat Xoroxingo ur jautziara eta beste bat Zugarramurdi eta Urdazubiko lezen artean dagoen Pottoka urdinaren bidea. Eta bueno, ikusten genuen hori ere interesgarria zela sartzea eta sartu dugu, ez. Gero, aipatu behar da, kanpoan ere gelditu dela, zeren berandutzen ari zen, eta atera behar genuen, baina aurten Nafarroko gobernuak ere antolatu ditu horrelako bisitak, baina bizikletan egiteko. Eta gure zonaldean, Donesteben, badago enpresa bat, nun bizikletak eta alokatzen ditun, eta gure zonaldean bide berde bat ere badaukagu, tren txikito izeneko bide berdea, lehen trena pasatzen zen hortik, eta horre ere badago aukera bizikletakin paseotxo bat emateko. Eta ibilbideekin jarraituz ere kontrabandoen gauez deitzen den ibilbidea, ez? Bai, gaulana deitzen zaio, zeren lehen baserritarrak baserrian lana egitetik aparte, gero gauaz ere egiten zuten lan pixkat. Eta bai, hau da igual bereziena gauez egiten delakoz, eta hor kontatzen da, ibilbide bat da, 8 kilometrokoa, 3 orduz lasai ederrian egiten dena, eta hor lehen kontrabandoan ibiliteko batek kontatzen ditu hainbat istorio horren inguruan, ez? Bisita bereziana, aipatu behar da bisita hori egiteko erami behar dela frontalaren bat edo zeo zer, larun batero egiten da, eta gomendagarria eta nahiko arrakasta izaten ari den bisita da bai. Eta kobazuloetan sartuz eta azkenean lotzen ditu kobazuloak, ez? Gugak zarkatzeko edo? Kasu honetan ez, baino lehen kontramenduan aritzen zirenean eta noski paketea gordetzeko eta bai erabiltzen zituzten kobazuloak eta bar, ez? Gure bisitak gidatuetan badaude bi bisitak kobazuloetara, bat Urdazubin eta bestia Beintza Labaienen, baina ez dugu inongo kontrabandoko paketerik eta rapatuko. Bai, bisita polita dire, beti lurrazpian dagoen giro hori ere berezia delakoz eta gomendagarria baita. Kobazuloekin hori lamiak eta sorginak Zugarramurdi ere eskaintzen da? Bai, kasu honetan hemen ez daukagu Zugarramurdi, bisita gidatu hauetan, Urdazubi daukagu, baina bai, hori ere hor dago eta gainera Zugarramurdik jendearen zenbait jende ekartzen duen ikusita, joan da urtean ez dakit 80.000 lagun edo ez dakit zenbat pasatu ziren handik, oso gune importantea turistikoki dagokionez. Eta gero ere, orain infamatua bihurtu den ere mitologiarekin zerikusia duena da Bastan trilogia, ez? Bai, hor ikusten da pantalla handiak, telebistatik erateko zineak ere zenolako indarra duen, ez? Eta orduan, hor lehen da biziko El Guardián Invisibleren trilogia hori egin zen, gero pelikula, eta pelikula horrek hor bai nabaritu da jende gehiago etortzea, bertatik bertara ikusteko Nasiren etxea edo non ibili ziren pelikula hori ikusten, ez? Eta gauza bera, Zugarramurdin ere Ales de la Iglesiak orain dela 2 urte egin zuen pelikula bat, eta hor ikusten da jendeak
behin pelikula ikusi eta gero joaten dela bertako toki horiek ezagutzera eta ikustera. Eta adibidez Baztan trilogiari dagokionez jasotzen duzu ere hori, eskintzen duzu ere bisita horiek. Bai, hala da. Hemen atera dugun folleta honetan hor agertzen da, trilogiaren bisita gidatu hori, eta nahiko arrakasta dauka. Eta nolakoa da guzti hau antolatzea? Denbora eramaten du, eta bueno, ez da lehen da biziko aldia, baina azkenean gauza guztiak lotzeko bakoitzak noiz egin behar dituen bisitak. Argazkiak behar dira bakoitzak zenbat kobratu duen, bakoitzak ze hizkuntza erabili behar duen, zere, bueno, bisitak euskaraz, espainolez eta frantsesez ere egiten dira, baina frantsesez adibidez ez dira denak egiten, ez? Orduan, aukera hori dena lotzea, denbora eramaten du, gero hori maketatu egin behar da, imprentara eraman, gero tartean sartzen zaizkizu San Ferminak, eta gero, hau guk nahi baino pixkat berandoxio atera dugu, baina hemen dugu mahai gainean, labetik atera berria eta ilusio guztiarekin ikusteko zer ematen duen ekintza honek. Frantses, euskara eta gaztelera, ze publiko mota espero duzue edo jasotzen ari duzue? Bueno, Baztan bidasoan publiko mota gehiena da familiak dire egin batean, ez? Gero, badaude ere bikoteak, kanpinan egoten denak ere, familiak eta lagun kuadrilak ere bai, baina gurea familiarra da eta hemen badago aukera aurrekin bisita egiteko eta disfrutatzeko moduko bisitak, ez. Eta gazteak ere abentura eta ez? Hori da, gero gazteak noski, gazteak eta ez hainen gazteak ere, tiroleina bat ikusten duzu, igual animatzen zara, eta publiko guztientzat azken finean, ez? Batzuk igual abentura zaleak igual gazteagoak dira, eta hor igual publiko gazteago bat da, baina azken finean hemen aukera zabala da eta publiko guztientzat. Eta martxan daude dagoeneko? Martxan daude. Esan behar da, aste santurako atera genitula kartel orokor batzuk, hor agertzen ziren ze bisitak ziren, baina, ez zuten olako informazio zehatzarik, ez? Gero informazio zehatzago bilatzeko, bakoitzak duen telefonoa, web horriak, gure elkarteko web horria ere hor dago, eta hor bilatzen alda detaile gehiago. Eta esku horriak noski? Eta esku horri hauek jendeak eskuratu nahi baldin baditu, zonaldeko turismo bulegoetan daude eskuragarri. Donesteben, Mugairen, Elizondon, gaur ailegatuko dira Lesaka eta Berara, oantxe gaude banaketa prozesu horretan. Ederki, Patxiku, kontsultatuko ditugu nola parte hartu jakiteko. Hori da, nahi izan ezkero gure web horrian ere www.baztangidoibidasoa.comen hor informazio osoa agertzen da, eta hor ere badago telefono bat, norbaitek zuzenean deitu nahi baldin badu, elkartena deitzeko. Bestela, bakoitzak badauka bere telefonoa eta norbait animatzen bada, eta nik hemendik animatzen du jendea ere Iruñekoa, eta haunitzetan ez da urruti joan behar gauzak deskubritzeko, animatzen du jendea bisita hauek egitera etortzeko gure zonaldera. Eskerrik asko etortzeagatik eta hurrengora arte. Hurrengoan ikusiko gara. Eskerrik asko. Gero arte.